Patxizurikarai frentien egon zan eta izen zan Kirikino batalioikoa. Izen zan Kirikino batalioiko komandante. Eta... Komandanti edo komisario politiko? Komisario politiko. Komisario politiko zatean bera. Komandanti ez esan da sartu esan mara. Komisario politiko. Kargo politiko. Ez dakinik nun narrako eben. Santoñan. Pentsatarra entzun dutxetela. Santoñan ejerzituek armak etrego zituzinit, antxe etrego zitu izan dana. Pentsetan dute. Te Antonio, gerra betzan egon, zebera fora basan. Bueno, izan, horako jungo gara patxerikin gero. Santoñan detenidu eben, baliteke. Gero erueben salbera. Lehenengo esan egon duezon penalien, eta gero Burgosera. Gero egon zan. Duezon egon zan beste tirada bate. Burgosko zamaitute gero eta beste tirada bate egon zan duezon. Pena muerti egon zan. Bueno, lauko salbera, a ver, salbentik. Salben. Ja, salben etxuridanez, egurtu eta zertu, eta salbetik, erak esateban, lehenengo erueben Donostiako kartzelara. Hori Donostian, izan, 45, ni jazioteko nintzen, da bera zan ekintza, aldi hauen ekintza itxaroten egon zan, armaet preparaute PNV-ko fasino bat, da, Durangoko trenin Bilbotik Durangora datorrela, polizi detenitu banderuen marturtenera. Bueno, orduan. Aurretik esan izen iraike punteko. Orduen lehenengoko egongo zan dueson. Hori, nik uste orden lehenengo dueso eta penala, Burgos. Eta duesotik Burgosko penalera. Orduen hori zengo zan bigarrenez. Bigarrenez ja eskondute duen martutenen egon zanien. Bai, da hirugarren ez egon zan da. Bueno, intzeno, astiro, Duesotik Burgosko penalera, etan epaiketa badeko. Bai. Eta ze pasten da epaiketan? Eriotza zigorra. Gutxien. Eta? Han egon zan, eta... Zenbat urte lez egongo zan kartzelan? 6 urte terdi pentsetan.